Ongi etorri, bestaz besta saiora, gaurkoan lesakara etorri gara, San Ferminetara, eta peinen eguna da gaur, ikusten duzuen bezala peinen jaitxiera dugu. Ea, ez gaituzte, harrapatuko gaituzte eta busti ere bai, guazen! Opa lesaka. Bueno, hemen txarpatutut bi lagun, zuek peina batekoak zateztala. Erretiradi. Baina nien naiz erretiratuko, Gure ez? Zuek ere zaurden ze izen klase da hoi. Bueno, garai batekin azkenak beti erretiratzen gine, eta iku peina bat bai ez, eta ze izen, eta egun argitu eta bakarri, eta erretiradi. Bakarren batek errantzi zuen eta hortik ideia, ez? Hoi da. Eta, gaur, peinen jautxiera eta zuek hemen txekieto? Ikusten dugu bajatzen, eta ero joanen ganago. Hemen dugu gure zentrua, bira zentroia. Gure... Oda, kasu horrek pozala betia du, Ai. Mikroa, kasu mikroa. Hore, bertzaletik. Arpatu naute. Bueno, eta inbertze lagun nite nahi naiz, nila oraintxe berian nekatu naiz eta hementxe jarri naiz, eta ze kasualidadia lagun gehiago intut, hemen torri zaizkit batzuk super jatorrak. Zer mozo duten eskak? Aitzongi. Bai, ni pixken nekatu naiz eta hortaz purdi hemen harri gainean jarri dut. Bai, pixket bakarrik. Bai, zer modu da iezuen egune? Aitzongi, aitz gustura iarran. Denak lesakarrak zate? Bai. Bai, lesaka dena konditorriak. Bada intrusa bat. Aber asmatzen duzuen zein den. Ni, lesakan bizi den lehitzarra. Bueno, baina hemen bizi zara. Orden, lesakako karneta baduzu, Bueno. Ateitzen ari da. Aspaldi irauzia. Eta gaur ja ginda patuko diozu, ez? Bai. Eguna ongi daiela erran duzu, zein duzu orain arte? Peinen jautxi erakusi dugu. Eta onat etorrita ja? Ez, indugu bazkaldu, aitzongi, arran ostatuan, gomentagarria benetan. Eta gero, indugu peina majada, eta guai, zako zarraga dituta, oiola arrutan gaude denak. Eta, peinen jautxiera hontan, bustizate? Ez, saiestu jugu balde guzik, ur balde guzik denak, eta ongi ez gara busti. Eta barnetik ere ez? Hori igual pixkat bai. Eta urakin, ez? Bai. Ni jomarren nintzen ni bustitzera, jendiri, eta busin gelditu naiz eta areetu ez berando. Erran behar da, rekondotarren familik aurten garazi faiatutela. Bai. Bueno, hemen ez dugu nahi inork eztabaidatzerik, baina hemen hor uzten dugu mezua. Eta hemendik aurrerako plana zein da?
bestan jarraitzea eta elektrotxarangakin atope. Hori da, dantza eta besta. Gero berbena dago plazan eta joango garare bai? Ikusten zuen. Aguantatu arte. Aguantatzen duzuen arte. Bai. Bueno, lehen lagun batek erran digu goizeko argia iristen baldin bazaizue azalandako ona omen dela platano krema ematea. Bidakit, ez dugu hori, ez dugu kontun hartu bino, bueno, batugu ordu batzu gainik biltzeko hori, ez? Bueno, badakizue platano krema egin eta bada ezpada, goizeko argia iristen baldin bada, badakizu. Kontun hartuko dugu. Bueno, ongi pasa. Bi esker. Endara! Maiten zaitu! Wilo you! Bueno, tamen lagun berri bat egin dut. Zein da zure izena? Ibane. Ibane, eta lesakarra zara? Bueno, naiz erdi lesakarra, erdi bizkaitarra. Ara? Tokitakoa eta orain bestetan lesakarra izango zara, guztiz lesakarra. Bai, klaro. Bai, eta gaur peinen egunean zuk ere parte hartzen duzu? Bai, beukitzen dugu bazkaria, dantzatu eta oso ondo pasatu. Eta ikusi dut hemen, ura botatzen nahi direla. Zuk ere botatzen duzu edo bota indizute zuri? Bota. Ni nahiz gehiago busti, enbede bota jendiari niri Bai. busti date, bai. Neri ere busti nautera, bizkar guzia bustia dut. Bueno, aizu ongi pasa eta kontuz gehiagi busti gabe, Bai, eskerrik asko. Zuri? Hemen segitzen dugu lagunak egin, busti ere bai, baina lagunak egiten gelditu gabe. Zer moduz? Aitzongi, aiz gustora. Bueno, zu lesakarra zara? Ez, ni narbartekoa. Eta nolatan hemen? Bueno, badu lagun balankidia, ikizula hemen bizi, eta orduan torri naiz berekin egotea, bere lagunak, eta hemen txegaude. Eta bide Atxalde pasa. Hoi da, peña guztiekin, ez? Peña guztiekin. Aiz giro pollita erramarra da, aiz gustora. Bai, baina badire ur pistola andana bat, Eskertzen da, Aidun eguldiki eta beruki ongi. Eta zuk ez duzu pistola ikarri? Momentuz ez, lapurtuko du baten bat, Bueno, hemen atzean iturria dugu igual arriskoan gaude. Eta basukin. Basoakin eta batzuk baldeakin ere bota nauten ere, Bai, zu bota ere bai, Ni ja bataiatu nauten. Bai, jazta. Nire bai, Piskon, pino bai. Bueno, aurre eskertzen da, beraz, utziko diegu. Hori bai. Bueno, mi eskerta ongi pasatu gaur. Berdin. Bueno, eta hemen anai arreba batzukin elkartu naiz, ni hirugarrena izan naiteke. Ez dakit onartuko nauten, baina... Zata hirugarrena, Bai, uste nauzuen? Lasai herrin. Bai, bonen ni zarrena, igual lengusina zarra edo, ez? Bai, lasai herrin. Bueno, zuek lesakarrak zate. Ni gu lesakarrak. Eta kuadrilla berdinekoak? Bai, irriko irritzi! Kuadrilla irritziko guai, bino kuadrikuk ez. Bale. Baina goizer da peña. Peña igualako guai, bai. Peña bai, kuadrilla ez. Horia. Familia bai, kuadrilla ez. Horia. Bueno, eta gaurko plana zein da? Gaurko plana, besta egitea, ongi pasatzea, Bai? eta geroku. Geroku. Hori importantea da, busti ere bai? Aido ostin berua, orduan bai. Kanpotik, barnetik? Dena. Bueno, hemen intentzio deklarazio argi eta garbia. Guk segituko dugu, nik nire familia berri honekin segituko dut, ea... Zu familkoa, Etxean ere onartzen hauten. Zu familkoa, lasai.
Bueno, eta hemen harpatu dugu Elutxa Txarangaren etorkizuna. Zein da zure izena? Izei, ikusi datzut aizinela trompeta jotzen. Bai? Lehenbiziko aldia da trompeta jotzen duzula txarangakin? Bai, benan Lenore bai jotzen duen. Nola Lenore bai, ze? Ganden urtean ere bai? Ez, aspaldin ere bai jotzen duen. Orduan aspalditik zara Elutxa Txarangako trompetista? Bai, Ai ama, eta ze zaude beti beraiekin? bai, Aizu, eta lesakakoa zara? leitzakoa. Ara, leitzakoa zara eta hemen lesakan trompeta jotzen? Bai, Eta zegaten zara, txarangakin alde batetik bertzera, leitzan ere jotzen duzu? leitzan. Leitzan ez. Leitzan ez? Ara, eta orduan zure herrien ez duzu trompeta jotzen? Ez. Mira, imar dugu gauza bat, ramar diogu, agur kamarai eta joko duzu pixka trompeta? Bai? Bueno, hemen gelditzen gara munduko trompetistaik oberenakin. Jo trompeta! No, eta hemen segitzen dugu, ezin dut lagunak iteai utzi, hemen aurkitutut 3 batzuk nahi arreba ez dakit. Bueno, zuek lesakarrak zate? Bai, lesakarra. Bai. Zu? Ni ondokoa. Ondokoa nongoa? Gigantzikoa. Eta zu? Nire bai lesakarra. Eta orduan nortzuk zate hemen nahi arrebak? Bera eta ni. Zuek biek? Bai, bera eta ni. Orduan, zuek gainera lesakarrak izan ta, lehenbiziko egunetik topera, ez? Tope. Gelitxo gabe. Eta gaurko plana zein da? Besta, berez nintzen busti bar, mina busti naiz, mina, bueno. Eta busti kanpotik eta barnetik, ez? Pentsatzen dut? Bitik. Eta barnetik ure ere bai. Bueno, ura Ere bai? gutxizko. Pixkot bai. Baina pixketetan behar da, ur pixketetan behar da. Batzutan bai. Bueno, gaur ura kanpotik bustitzeko. Bai, hori, hortak. Zuek ere, ure kanpotik bustitzeko? Bai, ura bakarra kanpotik. No, baina hidratazio arras garrantzitsua da, ez? Arras. Bai. Kirolari bezala, ez? Bai, bueno, nik hori ez dakit mina, bai. Ez dakizu? Kirolarentzat bai. Kirolarentzat bai, eta, bueno, juerga ere nahiko maratonianoa izaten da, ez? Bai, tartin bai. Tartin ura pixko bat ongi. Eta zuk ere ura edaten duzu? Nik beti ura, ez dut edaten alkoholik. Bi zuzu oberena. Eta kanpotik botatzen duzuna zer da? Ura, alkohola, zer da? Nik botatzen dut janaria eta ura. Janaria ere, eta zer da, azalandako ona? Bai, haitzona. Ze onuratu azalandako janariak? Egiten du azala goxatu, kentzen jo arrua. Orduan, adibidez, bihar goizean oraindik etxera joan espaldin bagara, zein behar dugu, janaria erosi? Bai. Eta aurpegitik eman? Bai, platanoa da hobena. Eta platanoak intzeken duzu krema bat bezala? Bai. Orduan, bueno, hemendik aitzin, goizeko 7etan edo gutxi goiti behiti. Ez pasate etxeragan, hartu platanoa, krema, eta zure izena nola da? Arane. Eta aranek erranduen bezala, aurpegien arrasona omen delako. Eta ni, bueno, pues banaie platanoa erostera, bada ezpada, ia goizeko 7 ailegatu bertzaizkiten. Segitzen dut, lagun gehiago egiten, galdetuko diet, ja hemengoak diren. Txaldeon, hemengoa zara, lesakakoa zara? Así es de aquí. No, yo soy de Cataluña. Hace 4 años que venimos aquí de fiesta. Zer handu ez dutela ulertu? Ostia, hau de katalana. Bai. Eta zauntu ginen izien historioangatik eta orai badugu ja laburte eta lagun eta jorgara nerekin. Aiba, izilariek, orden hortaz duzu pistola. Averia. ¿Qué dice?
Digo que sois cazadores, que por eso tenéis arma, ¿no? Sí, siempre, cazadores. O sea, yo he venido aquí gracias a los cazadores. Está buscando un cazador. A mi Está buscando pueblo un a cazar. Nola da, Catalana busca cazador. Bai, Ez? bai. Bueno, ba, aprobetxatzen dugu, bai. aprobetxatzen dugu, hemendik deialdi bat egingo dugu. Aprobetxatu, hau da zure kamera, eskatu, beldurrik gabe. Bueno, los cazadores ya conocen a Aren, así que ya vendrán. Aquí Pero estamos, que se presenten por lo menos, ¿no? Andrea Castell. Ruralmente Andrea, Instagram. Realmente Andrea en Instagram, exactamente. Ruralmente Andrea Instagramen influencerra dugu, jende ezaguna Cuarto aurkitzeko. año le saca las mejores fiestas de San Fermín, mejor que Pamplona esto, Ba, aizu, ea eiztariren bat agertzen den. Zorte hon, Andrea. A ver, zein puntoririko bena. Bueno, galderikin gabe hemen aizaizkit intut lagun berri betzuk, eta hemen nahi dire solasien erten dute matematikai buruz ez galditeko, baina tranquil. Matematikai buruz ez. Sumar y restar bai. Hori sumar y multiplicar bai, restar ez. Baina orduan hori matematika da. Bueno. Bueno, a ver, kontatu pixketu lesakarra zate? Ni ez. Ez. Du? Erdiparian nago, erdiparian. Erdiparian. Akina nago, bai. Akina. Oiartzu hondikan aldi honta, akina nago, baina, bueno, bai. Bitela, Bai. Nik nahi du jogatu bitela, bazma. Hemen zaudeteneko baduzu lesakar puntu bat, ez? Ba, horri kontu bertzaio, bestela hemendik bialdingo dute da. Eta, bueno, gaur peinen eguna, zuek peina batekoak zate? Bai, tximista. Tximistak? Tximistak. Eta hori zer da, tximista bezain fite ibiltzen zatelako edo? Fitego. Fitego? Fitego. Honitze, Guk garrantu abudo, Barkatu, abudogo. Abudogo, bai. Abudogo. Tximista baina abudogo. Eta tximista baino abudogo zer? Ibili, dantza, solas... Dena. Edan ere bai, edan ere bai. Eta busti orduan gaur ere? Bustire bai. Bueno, busti, barnetik eta kanpotik. Ondotik heldua tromboia. Bai, barnetik bustita gero trumoia. Hori da. Eta bada holako izena duen peina ikemen trumoien peina badago? Ez, tximistakin epukatzen da. Gu gero ondotik heldu dena... Trumoia da, baina bakotxak beria. Bakotxak beria. Eta gaurkoia itxiera hau, zein duzu, tximistak baino abudogo ere bai, edo denekin batian torri izate? Lasai, gu lasaiak era. Adinan era berean, gu lehenoz ditortzen gara. Bestela, azken atorko iguandik iritxe izango nina. Nigu ez gara goiti bere goiten. Aira moteltzen, eta tortzen gara, bueno, bazkaldu ondoren, honea beti, eta hemen gaude, taldian sartzen gara. Inorrek ez digute trabegi egiten, eta hor trukua dago hori, bestela ezin dugu jarraitu hori denari. Gaztiak badu beste indar bat. Ezin duzu zuek gaztia jarraitu edo gaztiak zuek ezin datzu jarraitu? Lehenago atereganian bazkaldu ondorean, erratengo nuen, ze gazte pila dagoen. Bai, noski. Ametetxe digute, bai, ametetxe digute, gu gaztiere, bai, bueno. Baina ez gara joan, ezin dugu sartu tarti hortan.
Pixka bat dago hori, traba hori. Baina sartzen altzate, eta ohartu naizena ni orai da, tximista baino budugo torri da zerbeza bakarrik zuen gana. Izena bai, bino izana. Hortan hona era, bai. Nahi ditzen zaide diskutingo la hori jartzia, tximista jartzia. Jarri behar genio motelak horrela igual hobe. Orain igual trumoiak, ez? Horreño. Ekaitzik ez dugu, batek enekoa dugu. Orden zein izango zen, izen aldatzekotan zein zen jarriko zinioten zuen peina orain? Jarraitu. Ez. Talde handik gara eta ez dugu nahaztu nahi. Baina ez tamagu hemen aldatzen izena. Izena ezin dugu aldatu, tximistan ondotik azaber zelduten. Hori da. Sorpresa da. Claro. Tximistan ondotik azaber zelduten. Tximistak eta bakoitzak bere ritmora orduen, ez? Bukaera da besta bat. Eta besta horren barruan, hemen gaude, zar, gazte, telebistak, edo enara, dena artean. Eta hoi da polite, besta batean hoi da polite, zar, gazte, hau... Besta genegon, hemengo historia hauek, beroaldiak, gotzaldiak, betaurreko denak, sobra dira. Garenak, hemen gabiltza, eta bera, lesakan gaude, gora lesaka, bestaik gabe. Gora lesaka eta gora San Fermin, ez? Lagun bat jatorra den urbiltzen bat zera, eratonte erdara zara bada, que a buen árbol se arrima buena sombra le cobija. Hau, zon jatorra da. Eta arbola tximisten dako ere ona da, tximistan babesteko. Tximistik arbolmen urbiltzen denik. Hau arbol ona da. Bueno, aize, mi esker, ongi pasatu, handik aitzaizkizue behire ez dakit, einbiditan ez ote dauden, torri. Ez zerten du. Aranztarra. Aranztarra ez dira urbiltzen nola. Aranztarra kanpoko gelditzen dire. Oiek iten dute tximista baino abudugo eskapo. Eskapo. Dago Narbarte harra toi hartzuarra, pues, era. Narbarte harra eta oi hartzuarra lesakan. Bueno, baizu, ni bikote honekin gelditzen nahi zian niri ere tximista bat baino abudugo zerbeza bat ailegatzen zaiten. Hori behar da. Bueno, hauxe izan da, peinen jautxierak eman duena, ikusi duzu, lagun pila bat intugu. Eta orain gontan agurtzen gara, baina ezatzen du San Ferminek ez direla hemen akitzen. Beraz, urrengoan gehiago. Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elek berri.